Esan da bezala, azkenen lortu da, hau danak hemen biltzea. Ez da bakarrik, beste historia asko da. Orduan, alde batetik, pixkat, esplikazio txiki bat emango dugu, bueltan, zeok nahi bezue moitu, eta beste argibideatzuk. Orduan, ekimen hau, 1977 hasi zan, gara joe gogoratzea, danok 16 markau, gara joe, frankismoa bukatzen, baina handi hori frankismoan aztarren bila eta gertau zan, hauxe gertau zan. Euskal komunikabideik, komunikabide guain esaten den komunikabidea ez zeon. Batez ere hemen hegoalden hiru zien, bat zeruko argia, bat bestea goiz argi, eta bestea anaitasuna, hiru. Eta ez da giniz ze kontzilio egin zuen hiruek, eta erabaki zuen, 1976, Euskal Prentsaren urtea izendatzea. Orduan, hori haitu gendun da. Hala, oargin, orduan, baginen 140, bazkide, gazte gehienak, ziren, hasi, 16 urtetik, 30-ea. Hortzeren gazte jende guzti, San Martingok, Sangrariok esartu nahi zuen, da izan ginduzten gora berak, baita ez, bueno, bentsat, ginenak. Eta, orduan, zerbait jiteatik, hasi ginen, barrua behi da, bazkidentzat. Orduan, aurrenako bi izen bakik, mendazuk ez zuen, eta bi, barruako atazien, gaur doken dimentsioik ez zeuken, ez? Orduan, beste berezitasun da, garai hartan, bai, prentsa mai zeruko argian da, zea horietan, izena jartzea nahiko zea izaten zan, zentsurea eta abar, orduan, ikusiko ez zuen ezela, asko dare, ez izenez. Orduan, norbaitek usai hartzen badie gaur egun zeintzien, zerrendak ordare, ez da, obligazioak jartzeko, baina batzui usai hartuta gare zein dien. Bueno, orduan, beste kontua da, belaunaldina. Gu ginen garai hartan, horri bitze ginenak, beste atzuk etorri ziren, eta bar. Orduan, 3 aldi bezala, gu bi bakarrik eta ginuzten, hauxe egik. Naiko panfleto itxurako, Lazkauko praieta bazuen Alamuzko multikopista garai bateko Vietnamita zeitakoa, egin zen, partitu ziren da, hangeitu zen. Herri mailako zeaik, izan zabalkunde hondik, gazten arte bintze bai. Gero beste belaunaldiazuk, heldu ziren, hau da, bitxie, txiki edalako, eta hemen ez da hau, zein egidatzi zon kontuik, usai hartutan hau, azkeneko esaldin, azkeneko zen jartzeo, nundik aldizkariaren oharra, eta gero jartzeo, nundik ataundar denon aldizkaria. Letrea, Juantxon uste dela, behiuzak. Hau hie letreadek. Seguro. Orduan, bolar hartan, dana ez izena eta hola, Hola, bolar hartan zan, esan behar da, oargi toskaeta, zala, elkartea, orduko elkartea, dana, hane bitze ginen, bueltaka. Hola, seituko genduke, eta atatzen die, atazienak, mendare danak. Tarteka, gai bakarreko, monografiko, bai, nahiko, ikusiko jutzen, asko da, gai bakarreko, hau esate bateko, agauntza, garbia, eta bizia. Beste gauza bitxie da, euskeraren garapena. Aurreneko gintzienen, hemen, ez dakit, aurreneko nobigarrengon,
hiztegi ere jarri egin duen. Orduan jende irakurtzen, ez zen euskaraz irakurtzen, ez genekien. Bueno, batzuk gehiago gutxiko, baina jende arruntak euskarazko komunikabideak ez idazkeraik, eta orduan, adibide bezala, eta aurreneko ondan, bigarren ondan, hiztegia, aldizkari, aldizkari gaur erabiltzen dugu, orduan aldizkari ezer zan, esplika behiten genuen, aldizka ateratzen den kaseta edo papera. Bitxikerik ez. A2, bat egon. Gaur umekeri emateo, baina hola bexea oza. Hemen aurreneko hontan, garai hartan ikusteko orduan alkate zeon Sabina. Eta orduan, zeon Alamuzko udaletxe, udala zeon. Eta orduan hemen urte hartan, euskera kontuenekin kezkauta, eskabide bat eintzan, udaletxea, hemengo elkarte batzuk, euskeraren bultzada, aktak eta oharrak eta euskeraz jartzeko, garai hartan. Gaur iritzaio, dana inda dola bai. Orduan, izenpetzen zuen, ohargit euskara Aitz Koate, San Gregorioko liburutegia, San Gregorioko biltzen ziren izen horrekin, guraso elkartea, pelotazale eta aieko gazteria. Horixe, kontu. Bueno, orduan, aldioi bukauzan, eta beste batzuk heldu ziren, beste belaunaldi bat. Hirugarren zenbakin sartu ginuzten gu, eta, bueno, lehenbiziko formatu honetan, ez nundi noa atako zen. Berezillatik. Hemen, bueno, daren eskuragarrigoa eta txikigoa eta manejablegoa. Eta, ikusten dekaina batzuk, izenburu batzuk eta zila behar bezala irakurtzen, eta, bueno, batzuk firmarekin, da beste batzuk firmarekin gabe, eta, bueno, irudike, santik eta egindako izango juk, beste batzuk egindakok, eta, bueno, hola egintzen juztean. Eta gero, hemen kinki hau, santik dala usteat, eta zaldi bire uste baietz. Gero, hemendik pasau ginuztean ja tipontako formatoa. Eta hau, oain erresa ematen dik, eta bueno, ez gaituk igual ez dizkiago apreziauko zenba detaile, baino, adibide gisa, bueno, eskuz maketatzen duan dana, eskuz, eta adibidez, hemen ejemploa jartzeatik. Izenburuok, 100 adesibok, letrak banan-banan eoste ginuzten, eta I, hartu plantilla bat, I pila batekin, eta orduan, I hoi eantxit egin duen, K eantxit egin duen, A, S, T, O, L, A, letrak banan-banan. Eta haueke adesibok die. Hau ja, idazteko makinea, eos egin duena oargin epok hartan. Eta norbeak etxen egiten zian baita. Eta norbeak etxen eitxe zituen baita ere, eta bar da bar. Baina, izenburu danak eta horrin zenbakik dana adesibok. Gero, argazkik atatzak genuzten, eantxi eta Donostiko eskola bateko fotokopiadora potente batea eramate genuzten, eta han atatze genuzten kopiak. Hodie fotokopiak danak. Eta gero ja, grapa hau eta hori dana, guk egiten genuen. Baina, hori izatezan gutxi gora bera gure prozesua behin idatzita gero bakoitzek bere eta gero erreportaiak eta apaintzeko erabiltzen ziren argazki eta bat da beste, aldizkaritatik eta moztutako askotan, irudik, segun zeka izan. Hemen, 83koa izateko firma eta guzti, Jon Aizpurua. Orduan, honek be bidea intzian ipui honek, ze jendea etorri zitzaian galdezka, noiz gertozan hori, eta ze urte dago kontu ziren da, ze pasau zan, Joseba alkate izendatu zutenen da bat da beste. Eta, noski ipui izan da, Hemen beste bitxikeri badek, letratipo ere desberdin edek aldizkari bertan, batzuk egiten genuen norberaren idazteko makinakin, beste batek berekin, da bestek santik izan du bezala oargiko makinakin. Nik
nondiken idatzita dauketen guztien neonek atata dauket. Orduan, iritzi pertsonala ematen honen, laioz bezala firmatzen hon. Eta zerbaiten berri ematen honen, adibidez, odol emaileak sortu zala eta orduan ja Jose. Bai, nik rekuerdo oso ona zeugat epok hartaz. Bai. Usteak ikerarezko lana egin gendula eta genduzken baldintzak eta kontutan hartuta, oan de artesania pura edura. Hemen ia orduako ja kontzientzia pixka bagenduan dosierrak egin gai bati buruz eta bueno, Eta ikuspegien beti herriko elkartei buruz. ataun osoana, Bai. Ez oan San Martin baizik eta ataun osoa ja. Bueno, hemen Jesus Espilan zea zeu hau, iritzie, oargiri buruz, informazio emanez. Bueno, gara jartan kuadrillako bide zean genduzkean, Espetxen? espetxen, eta bueno, horre bazeok beste artikulu bat eskegita zeu hau. Herriko Txirrindularik, txerrindularik eta, bueno, Jose, Jacinto, Kaiero. monografikok, hau, ataungo agauntza hobe esan da, ataun. Agauntza garbia, ataungo bizia. Ataungo bizia. Eta, bueno, hemen detaile pila badare, ze lan eintzan, zenbat zikin, tonelada atazien, nundik noako gauzak, erreka nola ikusi nahi gendun, behi da, hemen txet detaile batzu, behi da, adibidez. Aukera daukean ikusteko, behi da, 100 zaku, 50 zaku, 150 zaku, guztia 1300 kilo, Txatak. behi da. Eta hemen kamioia, eulogio zanana, 3 kamioikara eta erdi. errekan ingurun, urduan ez genduken kontzientzia eta, kontzientzia bat hartzeko, garbi mantenitzeko eta basurak ez botatzeko eta bar da bar. Gero beste bat handena, marronda juntzienekoa, eta gero frontoian ere beste bat. Bueno, holaxe, urte asko iraun dezala historia honek. Han hasieran, aurrenekon, bigarrengon, ja frontoian gai hau nahiko puri-puri, eta orduan ez zeon, hemen bromaik. San Gregorio, San Martin. Orduan, batzuk aldeatea, eta bestea frontoiakin. Ez zatxa, euntza. Bueno, orduan esan zon Sabinan diplomazie editamentu plenoaten, beha San Gregoriotarra, eta San Martingok esaten gendun, San Martinen eskolea, jende gehien hemen bizizala eta argumentu, San Gregoriotarra behiz, historikoki antzala eta bazala eta desafia botazon, bi egingo ditu. Jende getzen hon hartu. Orduan gara hartan, eskuidon, bai, jende ikusiko hortako zela, bi egingo zituen harrek ekartzeko bide, diru ekartzeko bidea, seguro, egingo zola gara hartan, baina ala gehiago zen, zapuztuta. Gerra zibila, ez dat, eta hola, jongo gineke, honea, eta aiauko gineke, honeaino. Mila behatzireun da 92, Barcelonako Olimpiadak. Zien dut? Eskuat elkartean gare, eta hemen gure aurrean dauzkagu, mailan zabalduta, nondikak bat zenbakitik 27 zenbakira arte argitaratutako guztiak. Nondik hauetako askotan parte hartu dugu, hemen gauden 3 lagunok, baina bereizten hasita epokak edo aldiak, esan genezake, nondik 20. Zenbakian, hasteko sartu genduela formato aldetik eta nolabeteko aldaketa batzuk, hasi ginen ordenadore bidez egiten, eta baita ere, ordenadore bidez tekleatzen genduen hori, nun imprimatu ere ez deneken oso makina zea hundik, aukera hundik, eta orduan hasi ginen joaten sukia eraikuntzetara, ezagunak genduzkelako, eta hautza jute ginen, da gero ja, handi bateatakoa, paperean nolabait ere maketatuta edo zeatuta, eramaten genuen aralar imprimategira. Eta hori esan bezala, izan zen 20. zenbakin hasita, eta 27. zenbaki arte, gure esango dugu gure zea, gure aldia.
nik kontestu jartzeko, gu orduan gehiago zen, 16 urte bueltan sartu oargin, zeuden aktibitate kultur, kirol eta historik guztiako. Ez da, oitako batuan nondik, eta ni sartuko gintzen, 16 urtekin, hola sartzen ginen, eta 86 buelta hartzen sartu, eta saltza guztitako perregile, eta danen egitze ginen eta egidek, lan asko eskatzen zola nondikek, eta bai, ikesan den 20. urtetik horla, fiskat, gu hiruok ibili ginela igual, baina, taldeko lan hauan da jende gehiago ere bai, eta nondiken zegoan herriko gertaerak, herriko kezkak, herriko zeak bilduko zituen bat izatea, aldizkari bat izatea, ez? Eta hortan saiatzen ginen Eta ulertu behar dela, gu hiruok izango ginela epoka hortan pixka bat koordinatzen gendunak. Baina lanak, ikusi besteik etzeko nondik, jende asko egiten zizkian, eta jende askon izena azaltzen dekor egindako lan horietan. Nik uste nondik daola lotuta era bat, oargiri, eta oargin bizi izan girori, eta oargin bizi izan giroa garai hartan pixkat berezioan. Bultzatzean irakurtzaletasune, kultur ekintzak egitea, hitzaldik, kezka bat bazean baita Euskal Herrian gertatzen ari ziren gauzak, oso garai berezik joan, ataunen ere bai, kontestu politikoa ezoan bat ere erresa. Orduan, segurazki nondik guztik hartzen balin badie, nahiko isla, oizpilu politiko izango die, garai bakoitzen nola bizi izan dien gauzak, ez? Eta gero, nik baita igual azpimarratuko nuke nondik izan dela aldizkari bat herrikoia eta oso plurala. Aukera eman zaiona mundu guztiri idazteko eta ikuspegi oso diferentetatik eta oso izaera ezberdineko jendea eta eragilek, baina izan zala oso esperientzia aberatsa, ez? Eta hor zentzu hortan, saio ginen zen baita, zikatzea, letar, igual zen Barandiaranen berezien mugarri izan baita, egun urte intzikinekoa, eta hortik aurra saio ginen irakurtzen zabaltasunez aparte, idazten zana zabala izatez aparte, irakurretza ere zabala izatea eta saio ginen doainik izaten, eta etxe guztita banatzen. Eta guztia atzeneko izan zala Barandiarenena salmenta bidez eduki genuna, eta hortik ondoengo finantziazio lortzen gendula eta etxe guztita doainik gaiatzea saiatzen ginen. Orduan saiatzen ginen zean, pluraltasune idazteko garaien eta herri guztia jatzea. Nik gogon dauket nondik bat bereziki, dela Gerra Zibilen inguru nintzen, ataunen, Gerra Zibilen inguru nintzen monografiko berezie. Hoi 17. zenbakidek. Eta zenbaki hartan, ataunen Gerra Zibilen garaien bizi izan zen jendekin elkarrizketa ugari ingen itun, eta elkarrizketa hartatik atera zen nahiko monografiko txukune, nahiko argazki egokie, ataunen nola bizi izan zon jendekoi. Eta gogon dauket nola, orduan nik uste hoendik saldu iten zala, agortu intzan berehala, osea, jendek oso ondo hartutako zenbaki bat izan zen. Beste bat berezia aipatzeko de kontestu hortan, oargi eta nondik ulertzeko pertsona bat Josu Espila. Eta Josu Espila parte hartu zian etapa askotan, nondiken eta oargin eta asko idatzi zian. Eta asko idatzi zuen. Eta gaina, eta zoritxarrez utzi gintunen, ale berezi bat argitaratu genean, ale berezi bat. Ale hortan, atal berezi bat eskaini genuan behi, eta nik usteat, hau dana ulertzeko, oargi eta nondik ulertzeko pieza klabe bat dela, izan zala Josu Espila, eta gu, segurazki hemen gaudenak, asko bildu gintula proiektu honta. Oargin oso dinamika interesantea zen, orduan. Larun batetan biltzen gintuztean, batzorde bat edo beste bazerean funtzionatzen zuenak, eta horren ingurun talde nahiko zabal bat, neska eta mutil. Eta
Eta nik uste dut baita han antolatzen ziren hitzaldik, astek, zinen ingurun ere kezka bat zeon. Orduan, nik uste dut dinamika oso indartsue zeola eta dinamika horren pixkat lekukoa zala, ez? Bueno, artikulu kritiko asko zeudean, herri zer esana pizte zutenak eta igual gaita ez zienak oso eroso, ez? Imaginaz zapatu gauta jai gau pasagen izkien maketatzen da, eske maketazioa gaur egun ez da entenditzen, guk egiten genuen maketazio tipo, osea, guaizakin, tirakin, osea, ordenadore mundukin ez da gulertzeko orduan nik izan lana. Bueno, orduan, aiatzen hemen, Olimpiadata, 1982, eta hor etena. Zatzen da, oargi behar beste estilo bat hartu zon, funtzionatzen zola, etzola, bazola, antzeon nahiko hile. Eta orduan, 1982-tik, 2007 eten hori, ez? Orduan, 2004en sortu zen, eta uniker, eta pentsau gendun, handik 3 urtea, lehen egiten genduan da, oain zatik ez. Orduan, oargiko, Aitor zen, orduan hor burutok Aitor Martin Hortakaleko, semea, arrogarrena. Harri izan genion, asmo duzuk, hau berez, oargin, ekimen hau, izan noan da, oain gehu gatatzeko, bai, arrezkeo, baina eta unikerrek ateatzen du. Hemen dazkezue, segidon. Tarteka, hemen dauden beste bosto die, pandemia garaikok 6. Pandemia garaiene, nahiko, ekimena izan zen, jende asko parte hartu zuen, ben neurrin, bakizue, ze gora bera zen, etxetik muitzeik ez, baina, behintzet, irudimena eta idaztegoa bazeon, bale. Honeaino, hemen azaltzen die, beste pelotarik, gara goteko, maskara horrekin. Gero beste, horrekin, osagarri bezala, herriko berriak. Bide-bitako, Jesus, goikotxea dago hemen, hau behar hemen ebitako dek, lanotan. Eta, aparte, dauken afizioa o devozioa, dek, herriko berrik astero zabaltzea, munduan zehar, bai. Orduan, hori alde batetik. Eta bestetik, hemen dauzkeun nundik pila hauek, haude galderea, nundik noa daukek gogo hori o afizio hori gordetzeko atzetik. Gaurko unen, etxe burutia jun beharrik jendek izatik papera bukau dala, paperak dana interneten daula, eta ze balore eman bertzaio gauza hori. Ni beti balore handi emantzio bat. Netzat oso importantea dek, gordetzea, eta lehena nola dana papela izaten zen, ari gordetzeko. Nik ikusten diat, hortako toki beharrek. Eta gertatzen zaidet nahi, bide-bidetan hortako toki daugutela. Eta orduan, nik gauza pilua zazkia toki daugutelako. Pixu baten ezin eguki hori. Eta orduan, betak horreki, eta gero beti utzi ditelako afizioa gorde. Honekin batea lotuta, goikok eskolako eguzki berri sorreran etzegiat, bagean bai, baina sorreran parte hartuta. Beste aldizkariat, hau helduentzako da bezala, aur mailako, oso gauza interesanteatik. Guretzako, hortik etorri berdik arrobie, hortik zituztek idazlek izan lehizkenak. Nola hasi ban hori? Uste, 1983 nola atazeala lehenbiziko lea. Eta Maragizu Xamundarain hasi zala uste janik honekin. Dudek ez, gero danak irakasle guztiuk parte hartu ginoan, ikasle idazten jarri, eta urtetan atatzen zuen 3 ale. Beti, egoarritan, gero azizatun eta kurso bukaeran. Eta urtero horri utzi zaio. Orduan dudek ez, ikaslek, era askotako idazlanak eskribitzen zitien, eta handi seitzen dik, eta urten 2 aldi ziten dik. Baina,
be bidea egiten nahi dek, eta dudek ez, aldan bitarten horri eutxi beharreko gauz badek. Urrengo inkargoe, kaixo, aurkide elkartek atatzen beste aldizkari itxo bat, 3 ale ditu, eta Javier Zubizarretak, bazeuzkek, behak esan zioan, nahi izan ezke, ditugula. Beste monografiko bat, 1956ko festatako programa bat, hor, zagin nondik lortu gendun, da bendau, garaiko zeakin, dendan zeakin, oain irikit eta Bar Isidreria, jakintza zuen nutzan. Bar Isidreria, Manuel Ayerbe, Amunekoa. Manuel Ayerbe Otaegi, eta gero jartzeik, hortikultor, toda clase de plantas. Calle Santiago, ez, hau ez da. Hau, Hartzanekoa, Hartzaneko Manuel. Zakurra hundiat eginda, zakurra hundia zeuken. Hau Josena, Jose bere zuaitz erakusketa horren bueltan, bitxia izan zen. Jose Arrati Belena. Hau COVID-a 5 urte zala eta zeak hemen dau. Rufino Larrea gintzon lan, hau egin hasitare, enik egingo hau, txigaz bat urten. Bueno, esan deunaz gain, 2019 bakizue COVID santu hori, nola sortu zen, eta handik aurrea, goe lankide eta lagundan, Rufo, pixkanaka, txingurri bezala lanen hasi zen. Zertan hasi, garai hartako datok biltzen. Atango datok biltzen hor komunikabideetan, da azaltzen ziren datok biltzen, egunez egun askotan, alamuzko sortea egin, eta COVID-a juntzan, zorionez, galdetu nahi dugu, nondi nola hasi zen, zer eman da, zer eragin da, zer bultzozo nautan hartzea. Bueno, hasieraten ikustegoan gauza da, urrutiako, leuzeako izango zala, eta gero, nire eritziz behar nian segimentu bat egitea, ez? Orduan hasi nintxoan, periodiko git. Oioan, konkretatu herriak eta ezerre bakarri Euskal Herriko, Gipuzkoako, eta hori. Zertan kontuan nintxoan? Periodistan aldaketakin, zifrak aldatu egiten ziela. Orduan, einonak daton sorterria jun eta handik atatzen hasi. Jatorria jun eta handik atatzen hasi. Eta hasiera baten, Euskal Herrikoak, Nafarrokoak, eta, Espainikoak ere baditut, hor asko. Eta gero esagon izanea, iak aurreak gauzten ataungo hasi gara. Orduan, 3 herrina indiztean, Atangoa, Bediakoa eta Legazpikoak, ez? 2008-tik, 2025 garren urtea bitarteko. Osakidetzak, datu ematen mozten hasi zenetik, automatikamente nik utzi moztu inean. Honi erantzi zitzaioan Rufo gindako lanan ingurun, garai hartan, 2008ko kason, herrin ze berri, ze gertara izan ziren, jendeak okatzeko, ez bakarrik hildako gaixo positibo eman zuenak eta hemen daukezue. Momentu hartan egon ziren aktibitate batzuk egon ziren hor. Eta gero zeok zeak, Osakidetzak atatako panfletoko fotografiak. Oso ondo, lan bikaine, ez dela berriz errepika olako. Horrek eskatzen dira disiplina bat, segitzeko, eta segimentu bat egitea. Baina, jatorriko datota junda errez haitzen dek. Demora eberde, baina... Baina, egin merdik. Dato guztik, egunez 3 urtetako, endare, jasota. Eta gero, goikon, bigarrena. Beraz, gutxi gara hola gaitzea. Eskerrik asko etorri zatelako eta batez ere hor daren guztio hiri. Bai, bale ba. Libre baina.